ezago bi zorri gaiz badiela munduan, galtzen ez direnak, bizirik daudenak. Bata da gerra, ezin gelditua, iduridu funtsezko gauza bat da, dela gizonezkoen natura edo berezko gauza bezala. Eta bestia da, emakumearen menpetasuna. Josef Egiategik bere liburuan, filosofo euskaldunaren ekreia hortan, irautze baino lan eraitan zuen hori, emakume negoera zergatik da hola. Zenta ez baitute parte hartu lege egitean. Legeak gizonezkoak egin nahi. Legean, edo epaile bezala sartzea, noiz hasi da, 20. mendean. Lehen emakumeak kanpo zian edo bat edo beste bat zegoen, baina ez zuten posibitatea beren gauzak ezagutarazteko. Eta ordean, nik hartu dudan plaga horietaik edo zorigaitz horietaik, bata nik esaten dut, neska sortzea, neska jaiotzea, zoritxar bat dela herri askotan. Munduko herri gehienetan. Gu bizigia, handezagun, zerbait hobetu delako, baina beste munduan zer da. Emakumea gauza bat da, sabel bat da, eta sabel horrek aurrak egin behar ditu. Ordean gauza halaz ere, badie herriak neskak baztertzen dituztenak, edo gehiagin denean hiltzen edo doterik ez ordaintzeko itxusten. Horren, bada gauza hortan gizonaren machismoa eta gizonak poteria duela. Dominante bezala gertzen da, zapaltzailea da. Eta zapaldua herri askotan, ez denetan, eta horako gauzetan. Eta gauza nola manifestatzen da machismo hori. Hori nola sortzen den lehenik bortxatzea. Neskaren bortxatzea. Hori da gaitz bat. Eran nahi baita. Minutu guziz munduan badago andre bat edo haur bat bortxatua dena. Eta hori irauten du zenbat mendetan, aspaldian. Eta nik ez dut ezer, ez dut potererik gauzen kanpiantzeko. Nork badu poterea, zenezko edo instintuko edo animaltasuna hori gizonen baruan, nola? Pixkanaka hezi. Hori da beste, ez da asko egiteko, baina hezi. Eta gaia hartu dut, eta hau da, liburuaren gaia. Liburuaren gaia da, neska, 11 urtetako neska bat, aitak bortxatzen duela, eta 6 urtez bere puta, bere ohekoa egiten. Eta geho, ordan, legenda bat erabiltzen dut, Txiberoako legenda bat. Hori kontatzen da, 16. mendean, anaiek deskobritu zuten, beren arreba aitak bortxatu zuela. Aitak kondenatu zuten, Txiberoan eraiten den bezala, biziapena eraiten da, biziapena, a muerte. Biziapena, kondenatu, eta aizkora batekin lepoa moztu. Eta hori da, legenda erabiltzen dute. Eta hori da, liburu osoaren, ez da liburu osoaren gaia, hau da, abiapuntu bat. Zenta liburuan gai nagusia, ze gertatuko zaio neska hori, nola persona bezala garatuko da, nola andre izango den, nola sartuko den gizartean, nola onartuko dituen gizonezkoak.
Eta gizonezkoak astapenean eta beti uskur eta hola salbuta anaiekin, eta anaiek alde zituen, beti uskur eta beti hola, eta halaz ere, bera saiatzen da, bere ateatzeta, bere gaitzetik ateatzea. Horren lagundua da, bi neskak laguntzen dute. Batak erakusten dio, borrokan bihurtzen eta bere nortasuna garatzen. Baina hori ez da bere ala egiten, bizpa 3 urte pasatzen ditu gaixorik. Eta gaixotasuna kontatzen dut. Zer dien gaixotasun, zer dien gaitzak, bortzatutako, batez ere, neska txiki bat, 11 urtetako. Eta hori kontatzen, eta pixkanaka desagertzen da. Topatzen baitu Arminda da bere adiskide bat, eskolako eta harek eskoetan hartzen du. Era baita, harekin biziko da, gaizki zegoenean, eta pixkanaka, hartuko ditu bere adinean egin beharrian gauza, era baita eskolara itzuliko da, ikasketak egiten ditu, eta neska horrek, neska dinamikoa da, kirolzalea eta karategile eta olako gauzetan, ez da lokartia, eta bestia, nire personaia, Leandra da pixkat, uskura erabea gauza hainzetan. Eta ikasten du, ez erabe izaten eta bihurtzen edo konfliktua balin bada. Gatazka balin bada gatazka egon, edo bestelan gatazkatik urrundu.